Gaurko Gazteratu saioan, taekwondoa praktikatzen duen Irati Irigoyen ezagutuko dugu. Ni Irati Irigoyen naiz, eta taekwondo egiten dut maila altuan, eta horregatik nago hemen. Azaldu pixka bat zergatik zergatik erabaki zenuen taekwondon hastea eta pixka bat nola izan zen hori? Sintzen txikitan, 11 urtekin, eta nik nahi nuen egin arte martzial bat berdiztean zein. Orduan esan nien guraso eta apuntatu zidaten taekwondora probatzeko. Orduan joan nintzen bi klasetara eta iruditzen super guai. Eta aukeratu nuen, jarraitu nahi nuela hor. Oso gustora nengoelako taldearekin eta horrela. Eta orduan horra hasi nintzen. Zenbat denbora daramazu taekwondoarekin? Orain ditut 19 urte, orduan 8 urte. Pila bat, Bai. Eta ez duzu inoiz pentsatu beste kirolen bat egitean edo beste arte martzial bat egitean? Aldiren batean pentsatu besteren bat egitea horrela, baina azkenean ikuste dut zentratu beharko zarela kirol batean, iritsi nahi baduzu maila altu batera, eta ez daukala zentzu handirik hastea beste gauza batzuekin, nahiz eta atentzioa deitu. Gustatzen zaizkit beste kirol batzuk, baina ez maila horretan. Gero itzengo dugu Bulgariako Openaren inguruan, baina azaldu pixka bat beste lehiaketak edo parte hartu izan duzun beste lehiaketa garrantzitsuren bat zurentzat zein izan da lehiaketa top? Nik dominak lortu ditut Espainiako lehiaketetan. Nire lehenbizko domina izan zen bigarrena gelditu nintzen juniorrean. Eta hori izan zen gainera oso sorpresa handia ez neukalako mailarik eta joan nintzen pixkat probatzera. Eta hortik, ia joaten naiz mundialera, zeren lehenbizko gelditu zen zen Errusiarra, orduan ezin zen fan, baina azkenean arazoengatik ezin izan nintzen joan eta 3. joan zen. Eta hor izan zen nire lehenengo aldia hor maila altuan, eta gero hurrengo 2 urtetan ere bai egin nuen brontze, 3. sub-21 mailan. Eta horiek izan dira domina garrantzitsuenak eta internazional mailan egon naiz Bulgarian honetan, aurten ere egon gara Belgikan, eta beste urte batzutan egon nintzen berriro Bulgarian eta Holandan. Nola daramazuzuk huts egitea ez, ze azkenean lehiaketa hauek suposatzen dute estres bat zuentzat ez, huts egitea edo nola egiten diozu aurre egoera honi? Azkenean zoritxarrez ohituta nago huts egiteari, eta taekwondoan da bereziki zaila, ze zu iristen zara txapelketa batera eta lehenengoa galtzen baduzu bazoaz etxera ezin duzu jarraitu. Orduan da lehiaketa batera joatea eta 5 minutu bakarrik egitea. Baina azkenean onartzen dugu hori, badakigu dena dagoela. Eta ez da gustatzen, beti negarra egiten dut, baina aurrera jarraitzen dut, azkenean da gustatzen zaidana. Erritualen bat daukazuzuk lehiaketa aurretik egiten duzuna ez lasai egoteko edo? Ez, bereziki ez, bakarrik ditut arnasketak, jartzen izelako zurdurita naiz pasatu, aktibazio gehiegi izatea bezala, edo blokeatzen naiz batzutan ere bai, nola ez ezkitateratzen gauzak, baina ez daukat zer berezirik. Zein izan da zure unerik gogorrena kirol honetan? Niretzako aurrek urte izan zen oso kurtso zaila bezala. Azkenan ere hasi nintzen unibertsitatean eta izan ziren aldaketa asko. Eta ez nuen ezer lortu, eramaten dituen urte batzuk gauzak lortzen, gero COVID-arengatik ere gelditu ginen, eta aurrek urtean izan zen dena hutsak, dena gaizki, konbate guztiak galtzeaz gain, ez zitezkian ondo ateratzen. Orduan izan zen puntu bat ez jakitean norani joan, baina aldatu genuen, gainera ere bai geneukan planteamendua Nafar selekzioan ez zen oso ona, eta aldatu zuten dena, eta horri da beste entrenatzaile berri bat eta horrela, eta orduan hor buelta eman diogu eta aurten, oraindik ez dute zer irabazi, baina gutxienez hoberani joa. Hitz egingo dugu pixka bat Bulgariako Openaren inguruan, zer moduz joan da, zein izan da zure esperientzia pixka bat kontatu? Bulgariako Open hau zen oso garrantzitsua, domina lortzen bazuen nuen Europear txapelketara joan zinelako,
Eta bueno, ez genituen espektatiba altuak, azkenean maila oso altua delako, baina bueno, esperantza pixka bat zegoen. Eta iritsi nintzen ara, eta lehenengo zen oso txapelketa ezberdina zelako hotel batean, zen egondakoekin ez zukan zer ikusirik. Eta lehenengoa galdu nuen, osea ez nuen ez da bat irabazi, baina bueno, egon nintzen horror beste neskarekin, galdu nuen oso puntu gutxirengatik. Azkenean, konbateak dira asaltoka, eta asalto bakoitzak, osea, irabazi aurkituzu 2-3, eta bietan galdu nuen puntu batengatik, orduan, horror egon nintzen. Gainera uste dut, falta izan zitzaidala nire gandik pixkat gehiago egitea, indar gehiagorekin jokatzea, eta orduan pentsatut irabazian nuela gutxienez konbate hori, domina bat ez dut uste, baina konbate hori bai. Eta ez nagoela hain irruti hortik. Gelditu zitzaizen ez? Bai, osea, gelditu zitzaizen espinita nahi dut pixkat gehiago egin, baina bueno. Eta zer daukazu etorkizunera begira orain? Hurrengo astean daukagu Espainiako Sub-21a, dela nire azkena, eta azkenan da kurtsoko garrantzitsuena, eta hori irabazten bauzu ere joan alzara europeora. Azkenean, da pixkat zailago gelditzea hemen urrea, ze domina bat, ze azkenean Espainian ere dago oso nivel altua. Nola prestatzen zara ez lehiaketa garrantzitsu baterako? Nola dira entrenamenduak eta oso gogorra da taekwondoan? Bai, osea, izaten da aurreko asteak izate dira gogorrenak entrenamendu mailan, nekatzen gara pila bat, fisiko asko, eta ja gainera ere bai egoten gara dietarekin, pisua jeisteko eta emateko, eta ja txapelketako azken astea entrenamenduengatik ez da egin gogorra, azkenean jeisten dugu. Eta okerrena da aste horretan deshidratazioa, pisua emateko, eta ja txapelketara iristen zara eta ja esatzen dago dena egin da bezala. Pisuarena eskeneri honek atentzio asko deitzen dit. Nola egiten duzu pisu baten tartean egon barzarete edo pisu bat baino gutxiago izan behar duzue? Nola egiten duzu hau kontrolatzeko? Niretzako hori da okerrena, azkenean da oso gogorra, baina ni egon naiz nutrizionistan eta ematizu dieta bat, eta gero azken astean jaitsi beharko duzu pixkat gehiago, 2 kilo horrela. Eta hori... Bada ezpada, ez? Ez, osea, emateko pisua. Iristen txapelketara justo pisuan. Bai, eta hori da edate haur asko, nik egiten dudana, bakoitza dauka pixkat bere modua. Nik egiten dudana da edate haur asko aurreko egunetan, eta azken egunean ezer, orduan hor zure gorputzak askatzen du dena, eta ni nago 72 azpitik. Eta hor. Baina bai, da okerrena ere, igual aurreko asteetan ezin duzu lagunekin afariak egin, eta horrelako gauzak, eta mentalki da zaila. Bai. Uste duzu hori dela taekwondo kirolean gogorrena dena? Osea, bakoitzak dauka pixkat bere esperientzia, baina niretzako bai. Pasatzen dudalako gaizki aste horretan, nago umore txarrarekin, eta orduan horrek kostatzen du. Bueno, ja bukatuz goaz. Zer esango zenioke taekwondon profesionalagoa edo lehiaketetara joan nahi duen norbaiti? Nire ustez garrantzitsuena da, gaizki joaten diren momentuak aurrera eramatea. Ez pentsatzea bukaera dela inoiz, eta irabazten duzunean ere bai, ez pentsatzea ja egin duzula egin beharrekoa, porque seguruenik askoz aurrerago iritsi zaitezke. Eta sufritu beharko dela ere bai, dela tokatzen dena, baina ikusten badiozu alde ona, sufrimendu hori ez da ingo gogorra. Zuk gomendatuko zenukeen kirol bata? Bai, osea, engai bazara sufrimendu hori aurrera eramateko, eta niretzako okerrena pisua ere bai aurrera eramateko, nik uste dut baretz. Osea, disiplina da fuertea, fisikoki ere bai izan beharko zara fuertea, eta mentalki bai. Zein da gakoa kirol honetaz disfrutatzeko pertsonalki? Bueno, niretzako oso garrantzitsua, da kirol individuala, baina taldea oso garrantzitsua da, nire
taldekideak niretzako dira oso garrantzitsuak eta haie gabe ez nintzateke iretsiko nagoen lekura. Azkenean entrenamenduengatik, mailagatik eta ondo eramaten garelako, entrenamenduetan gustora nagoelako eta hori oso garrantzitsua da bestela ez doaz inora. Noiz arte izango zaitugu kirol honetan? Ez duzu pentsatu, beti galdetzen didate, baina oraindik jarraitu dizu, porque dago jende asko nire adinarekin jauzten duela kirola, baina nik uste dut oraindik gelditzen zizkidala urte asko. Bueno, ja nigatik bukatu dugu, ez dakitzuk zerbait gehitu nahi duzun edo azken hausnarketarik egin nahi duzun? Ez, ametsak badituzu, jarraitzea. Oso ongi, mila esker irati elkarrizketa eskaintzagatik. Zuri. Kaixo, Xumar, zen moduz. Ongi, Epe. Bueno, eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik. Zu zer non ikusi plataformako kidea zara, beraz, gustatuko litzaidake pixka bat proiektu honen inguruan aritzea, ez? Eta hasteko kontatzea zer da, zer non ikusi zer da proiektu hau. Bueno, web horri bat da, zernonikusi.eus, eta azken finean bilatzaile bat da. Bilatzaile honen helburua da, sarean, oroar, euskaraz dagoen materiala, nolabait zentralizatzea. Jendeak euskaraz kontsumitu nahi baitu ikusentzunezkoak sarean, bizkat referentzia moduko bat izan nahi du zer non ikusik, hortikan klik gutxitan, bai plataforma desberdinetan, ditugu beste, aipatuko ditugu multimedia kanal desberdinak eta dagoen eduki guzia hor zerrendatuta dago, bilatu daitezke filtro edo iragazki desberdinen arabera, plataformaka edo azpidatziakin dagoen edo bikoiztuta edo dena delakoa, eta gure helburua da, erraztia pixkat, euskaraz ikusi nahi ditunak edukiak interneten, lan hori erraztia eta hori bilatzailean helburua hori izango litzake azken finean, pentsatzen dugulako sorgin gurpil bat dela hau eta zenbat eta erresago jarri jendiari euskarazko edukiak topatzea eta kontsumitzea, zenbat eta eduki gehiago kontsumitu, plataformak eta ikusiko dutela, merezi dula euskaraz bikoiztia, azpidaztia eta horregatik sorgin gurpil hori pixkat alimentatu aldera edo, nahi izan dugu alik eta errazen jarri jendiari. Eta noiz sortu zenuten web orrialde hau, ezakizu hasieratik egon zaren edo? Hor elkartu ginen jende bat, pixkat kezka genuna gai honen inguruan, ikusten genuna urte bete pasatxo izango da edo, ikusten genuna orokorrean ikusentzunezkoa kontsumitzeko modua erabat aldatu dela, azken urte gutxitan, eta kezka genuen, euskararen presentzia ia bat ere etzeolako, ez plataformetan, elkartu ginenetako desente guraso ginen, eta semea labekin eta ikusten genuen, kontsumitzen zituzten eta zituzten referentzia gehienak, YouTubeen, gainerako zeratan, denak erderetan zirela, ez? Orduan, hortikan sortu zen kezka duela urte eta piko, ikusi genuen referentzi bezala Katalunian dago desde el sofá.cat, izango litzakela gure anaia edo aidia izango litzakena, baina katalanez, orduan haiek pixkat lentzio hasi ziren eta haien idea hartuta, esan genuen, guk ere zengatik ez dugu sortzen olako zera bat, web horri bat eta bilatzaile bat, eta azkenean polik-polik hasi ginen, gaur egun ja plataforma gehienak sartuta daude, guain berriki Movistar Plus ere sartzen ari gara, eduki batzuk baditulako eta hasi ginen gutxiokin, hasi ginen 3 plataformakin, eta hor zeudenak igotzen, eta, azkenean ari gara polik-poliki urte eta pikontan lanian, aipatu behar dugu, azken finean auzolanean ari garela. Dena ditugu gure lana, gure familia, gure bete beharrak, eta horiek denatik aparte, jartzen dugu aldugun denbora, proiektu hontarako, ez du inongo irabazi asmorik, azken finean, iten dugu euskeran gatikan eta ikusentzunezkoen gatikan. Orduan, bakoitzak alduna aportatzen du, eta batzuk hori gaude gehiago alor batzutan, beste batzuk gehiago alor teknikoan eta web horria montatzen eta pixka tripak eta montatzen eta beste batzuk, aipatut plataformak eta baita badugu beste sail bat dela zinemetan euskeraz dauden edukiak, non ikusi, ez? Baina adibidez, asteburuan ditugu Irati, estreinatzen da, Momiak dago aurrentzat eta sortu dugu
atal bat edo zinemetan euskaraz daudena, ba, ikusteko herrialde, ba, Araban, Lapurdin, Nafarroan ikusteko ze zinemetan ematen den egun bakoitzean, da pixka nolabait zentralizatzeko Euskal Herriko euskarazko emanaldi guztiak. Ez dire normalian gehiegi, zinemetan tamalez, ba, euskara ia batera ez delako entzuten, justo asteburu hontan bai koinziditzen dute film desentek, orduan, bueno, jendia animatu nola ez, zinema euskaraz ikustera, baina, bueno, batzuk atal hortan dabiltza gehien bat, ez da erresa ikustia Euskal Herri osoan realidade ezberdina daude, eta denak zentralizatzea emanaldi guztiak eta ez da erresa, batzuk hortan zentratuta daude, bueno, azkenean lantaldetxo bat gaude, eta alduguna iten ari gara, baina, bueno, polik-polikia lantaldia gerota zabalago iten ari da, eta, bueno, jendiak bere borondatez esatu, ni zinemen haingo dut, nik aportatuko gehiago ni Netflix utzi, niri ez dakit zer, bueno, hortxe, auzolanean ari gara poliki-poliki martxan. Eta, bueno, gaditu nahi zu jakin, badakigula ez direla euskaraz eduki asko sortzen, baina ni gaditu nahi nizu proiektu hau egiterako orduan, zein izan da zuk izan duzun nolabait, zer iruditu zaizu, bilaketa hau egiterakoan, ikusi duzu benetan ez dagoela eduki askorik, badagoela baina ez dugula ezagutzen, nola izan da? Bueno, nabarmenduko nuke lehenengo gauza, realidadia bain dela urte eta pikotik onera, desente aldatu dela, eta gehien bat pantaiak euskaraz ekimenari esker, hasi ginenean plataformetan ia etzegon euskarazko edukirik, eta gaur egun hori pantaiak euskarazek egin duen lanari esker, badaude eduki desente, bai Netflixen, bai Primeen, bai gainerako plataforma nagusitan, badaude eduki desente. Orduan nik azpimarratuko nuke hasteko hori, ziren ginenean eta gaur egun, aldatzen ari dela lan pila dagoiteko gaindik, dudik gabe, baina aldatu da desente. Egia da, hasiera batian, adibidez Filmin plataforma izan zen, bueno, aspalditikan, plataforma txikia da, Katalunian du sedea, eta, bueno, beti izan du sensibilidade gehi euskerakiko, orduan, hasi ginen Filminen zeuden edukiak eta igotzen, egia da Filmin guain pixkat atzera gelditzen ari dela, beste plataformak, claro, aurrekontu asko zaundigoa dute, ez dute zer ikusirik, baina hori dire film desente gehien bat azpititulatzen, eta Filminek, bueno, bere txiki hortan mantentzen ditu, zinematik pasatzen diren zine euskadi bikoizten ditunak, gero Filminek normalian handik hilabete batzutara igotzen ditu, eta ederra da. Baina baita egia da, plataformez gain, karo, azkenean plataformak ordaindu inbar dituzu. Errepidetza auki barra duzu, ikusi ahal izateko, plataformez gain nahi genuen debalde interneten dauden edukiak ere egotia gure bilatzailean, adibidez YouTubeen daude kanal desente euskerazko edukiekin, daude sortzaileak bai YouTubeen, bai Twitchen eta euskera sortzen dutenak, eta bueno, hor guain lanketa egiten ari gara, urrengo puntu fuertia izango da, YouTubeen dauden edukiak ikusi arazteko, ari gara pixkat forma ematen web horrian atal berezi bat iteko, iruditzen zaigulako adibidez, aipatu duzuna, uste baino eduki gehiago dagoela YouTubeen euskeraz, baina ez da erresa topatziaz, ez da baino zentralizatuta. Orduan, guk nahi du hartu lan hori iruditzen zaigulako, lan ederraiten ari dela, gehien bat sortzaileak eta YouTuberrak eta Twitchen dabilen jendia eta lan ederraiten ari dela, baina ez da nolapait bisibilizatzen edo zaila da ikustea ez da holako inon zentratua. Orduan, edukiak egon badaude, gure asmoa hori zen, pixkat ikusteko, norberak filtratu dezake, etxean demagun dituzula kontratatuta Filmin, Netflix eta Prime. Aukeratu izazkezu 3 plataforma horiek, eta horren plataforma horietako eduki bakarrik agertzen zaizkizu, eta berdin esatuzu, YouTubeen ematen bali maiozu, bertako eduki guztiak agertzen zaizkizu, ez? Orduan, helburua bai bada nolabait hori denak zentralizatzea, eta, bueno, hortan ari gera, lanean nahi baino polikixio, baina, bueno, ari gera. Eta orain esan duzunaren aridan, noizbait elkarrizketaren batean gai hau atera da eta eduki sortzaileren batekin hitz egiten euskaldunak zirenak, baina, bueno, igual bere edukien parterik handiena gazteleraz egiten zutenak, ez? Eta ni galdetzen nien, zergatik euskeraz jakin da, zure edukia gazteleraz egitea, ez? Eta beti nolabait argudioa da, gazteleraz egiten diren edukiak gehiago kontsumitzen direla, ezta? Zer uste duzu horren inguruan? Galdera potolua da hori. Hori beti ikusi dugu, ez? Ikusi dugu musika taldetan, erabaki izan dutenak euskera zein gazteleraz, o inglesez, edo ikusi dugu pelikuletan, igual itema dugu gazteleraz, beti ikusten da.
Hor garbi dago, bakoitzak erabakiko dula, euskarakiko duen sensibilitatean arabera, zenbateino den bere lehentasuna, zenbateino ditun beste lehentasun komertzial batzuk, ni hor, ez naiz, inor epaitzen sartuko, bai, noski, gazte jendiak ikusten bali magatuta, animatu dudarik gabe, bai euskeraz konsumitzera, bai euskeraz sortzera, ez? Azkenean jendia, YouTubeen adibidez, edo Twitchen edo gaur egun dauden beste 1000 plataformetan, zenbat eta eduki gehiago eman gaztei ikusteko, zenbat eta referentzi gehiago eduki euskeraz, euskerak aukerak gehiago izango ditu bizirauteko eta referente izateko, ez? Eta garbi dago, beti pentsatzen dugu euskerazko ikusentzunezkotan gehien bat aurrei begira, ez? Gurasoen begiradatik behintzat, baina egia da, modu natural batean naturalizatu izan da aurrek pelikulak euskeraz ikustia, baina iristen da nerabe zaro punto bat, karo, ja, ez dago edukirik nerabeentzako eta automatikoki pasatzen da gaztelera, eta hortik ja heldutan gazteleraz ikustetu pelikula guziak, ez? Orduan, gure helburua luzera begira, bai izango litzake noski segitzea, euskeraz kontsumitzen, nahi dunak bikoiztuta, nahi dunak jatorrizko bertsioan azpidatzita, hori ere beste meloi bat izango litzake, gu horrez gara sartzen guk, dauden aukera guziak plazaratu nahi ditugu, baina bai izango litzake helburua, nerabezaroan jarraitu alizatia kontsumitzen bai saretan, bai dena delakotan euskeraz, eta modu natural batean, helduarora iristerakoan ere, ez, segitzea euskeraz ikusten filmak, bai bertsio jatorrizkoan, bai bikoiztuta, nahi den bezala. Horregatik diot, kriston lana dagoela egiteko guaindikan, baina noski guk zerango dugu, animatuko dugu jendia, euskeraz sortzera eta euskeraz kontsumitzera alde guztietan, noski. Beraz, lan honetan nola lagundu dezake jendeak esaten duzuna ez, kontsumitzen eta horren alde egiten? Bai, noski, guk ez dugu esango plataforma hontan inskribidatu, bestian, hori etxe bakoitzak, familia bakoitzak erabakiko du, baina bai, deno jartzen badugu gure ondarra letxua, euskeraz dauden eduki horiek ikusten, ez? Ze, bai, aipatu bezala aurretan, baina baita helduetan ere. Ze Netflixek, Primek dira bi plataformakolak gehien euskaratzen ari direnak eduki esente azpidazten dituzte, orduan hori logikoki gehien bat helduentzako egiten dute, orduan noski helduak ere animatu, euskeraz kontsumitzera plataformetan, gehiago igual saretan, Twitchen, YouTubeen eta igual gehiago gazteen erabe, gaztetxoei begira izango litzake, baina bai, jendia animatu kontsumitzera, aipatu nahi dugure, tristia iruditzen zaigula, eta ez lukela hola izan behar, euskera zera komertzial bat izatea, ez? Plataformek esatea, rentablia da euskaraz egitea, ez, gure ustez, ez da rentabilidade kontua, legez bermatua omerko litzake euskerazko edukiak egotea, hor dago, legea, hortan dabiltza eta nahiko katramila badago horren inguruan, baina bitartean, egia da, gure esku dagoen hori, kontsumitzen badugu euskeraz eta zenbat eta errexago jarri plataformei, aitzakirik ez eman esateko, baina inork ez du ikusten euskeraz, hobeto, ez, orduan, hori izango litzake modu bat, kontsumitzea, inguruan zabaltzea, noski jendiari, hori bakoitzak egin dezaken arabera, eta gero, gure erabegira, jendia preste hongo balitz pixkat laguntzeko zer non ikusin, gauzak eguneratzen eta leheno aipatu dugun bezala. Nik hartuko ditut, Nafarroko zinemak eta behiratuko astero, zer dagoen euskeraz eta igoko dut, eta badago jendia hola aportatzen ari dena, orduan norbait animatuko balitz hortara, gu pozik, noski. Bai, hori galdetu behar nizun, zuen plataformaren edo web orrialdearen kasuan nola lagundu dezake jendeak, nola jar daiteke kontaktuan zuekin edo nola egiten duzue hori? Kontaktuan jartzeko izan daiteke sare sozialen bitartez, baitugu Instagrama eta Twitterra, web orrian bitartez ere, kaixo abildua zernonikusi.eus hor kontaktu horre idatzizkero ere bai, eta hori, aipatu bezala, gaude administratzaile edo pixkat talde zera bat izango litzakela motorra edo, eta gero daude kolaboratzaile desberdinak, orduan bakoitzak aportatu dezakenan, aportatu nahi dunan arabera, laguntza guzia ongi etorria da. Osea, jendia mentalizatu auzolanean iten den proiektu bat dela, orduan aportazio guztiak ongi etorriak izango diela, eta jendia laguntzeko gogoz hurbiltzen bada, beti atiak irekiak izango ditu, dudik gabe. Primeran jendia animatzen den. Ezaki zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken, edo zerbait gehiago kontatzea.
Ez, aipatutako asteburu hontan, asteburu polita dakagu zinemetan, eguraldiak ere laguntzen du zinemara joaten, orduan jendiari animatu, azkenean aipatu duguna, berez ez luke diruan arabera egon behar euskerak zinemetan eta bestetan, baina egia da, irati bezalako pelikula bat bertan eginda eta kriston epikotasun horrekin eta ongi ongo litzake jendiak erantzutea eta zinemak betetzea asteburu hontan, hurrengoan eta bar. Orduan besterik gabe, gure web orria hor dago eta gure ondarra letxoa hor dago, baina bestiak egiten dutena arire, rekonozimendua behartzaiola eta Paul Urkijo eta lantalde guztiak egin duten lana izugarrizkoa da, eta animatuko nuke jendiari erantzutera, asteburu hontan eta datozen egunetan. Bueno, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta noski egiten duzuten lanagatik. Eskerrik asko zuei. Agur. Aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.